korrap, ulu. Nik Isabel Miret naiz, kontalaria naiz. Kontalaria naiz, baina txontxomilioak erabiltzen ditut. Eta aurrengan hurbil dauden txontxomilio batzuk, eta dira pelutxeak. Jo, bai, bustan da edarra. Lakizu, gehiago dauden? Animaliak dira. Animaliak aurrentzat, aur txikientzat animaliak hurbil dira ere, gozoak, eta proiektatzen alduten nahi dutena. Bai, baina edarrena, nik dut. Eta orduna haien istorioak daude, nola sortu ziren bustanak, nola aurkitzen dituzten lagunak. Istorio txiki bakoitzaren bukaeran kontutxo bat egiten du. Hitz eta pitz aritzen zirenean, animaliek, ez zuten bustanik. Bai, entzun duzuen bezala, ez zuten itxatxik. Zatozte hitz eta pitz ikuskizuna ikustera eta ongi pasako duzue. Laster arte.